lirateke zure bizitza euskara gabe? Euskara gabe, ez nuke egingo aurrera, besterik ez. Kilometro asko egin dituzu zergaitik? Zergaitik, horrek ematen digulako poza eta indarra aurrera jarraiteko euskara hizkuntza ofiziala bihurtu arte. Jarraitu beharko dugu. Nola bizi duzue euskara iparraldean? Ari gira, ni ikastoletan iriz lanean, behaz ari gira. Araike egitipietan eskoraz ari gira. Entzatzen gira, ikastoletik kanpo ere guneak atxemaitea. Aniz gauza badakizu, egiten dira erdaraz. Baina, emeki, sortzen dira eskualdun guneak ere. Mantendu egiten da euskalakari gitxi, baina sendoa daudelako. Eta zure egunerokotasunen euskarak ze pixu dauka, nolakoa da zure egunerokotasunen euskararekin? Alde batetik lanbide daukagu, Andereño eta Maizua garelako, eta beste aldetik bizipoza, gure, hori. Zenetako, nola, zene lanean ere eskuara sartzen baini, zene aurrekin, ikastolan izan dira. Egun guziko, enetako ez da problemarik hizkuntza aurrekin. Ene bizian, egun guziz irabiltzen dut, bai etxean, bai ene lanean, eta aitzina amena handiak izan dira, zenta ikusiz, ene adinean ikusi ditutala ikastolako gure borrokak eta hemen iparraldean atxemaiten dut ala ere eta aitzinatu girela. Eta gehiegi ikastolari eta gehiago indarrak emanak izan bai dira eta ere hauzendigiak sortu bai dira eta gure inguruan ere gazteak hartzen bai dira eskuaraz, ene garaian ez zen olakorik, ordean enetako untsa bizitzen dut hizkuntzarekin eta Egoera hobetu da esan dezakezu? Ogoita amak azken urte horietan zinez Ni baiko ganiz, ez denak, ez dira denak hola, baina ni baiko ganiz, Ikusi baitut zinez eta eskuaraz ikusten ditutaraik gaztiak eta zinez, Eta bizitzen dut. Nola bizi dezu korrikazuk? Itxoiten dut, bi urte guztiz ez da aski. Emaiten du indarra, biztan dena, ikusten ditutalaik ere, diendiak ez ditutanak beti ikusten, eskuarari bezdirenak beti lotuak ere, eta hor ikusten ditut, emaiten du zinez, indarra emaiten du, beharrezkoa da ala ere, indar hori, seur da, denen beharra badugu, seur da baietz. Bizikinek ez, zeren eta uste dut nire bizi guzia iraiki dutala eskolaren ez gainean, baina inguruan zenta alde batetik eskolako erakasle naiz, aspaldiko erakaslea, beraz borroka anitz eraman dugu ikastolak eta heda ziten hemen iparraldean. Gero gure ene familia eskualduna da, nik sortu dutan familia hasteko eskualduna da, beraz euskara da, ene biziko memento guzietan den zerbait. Nire ustez tristea, nik txipidanik ikasi dut euskara eta niri ematen dit posibilitatea egoaldera joaitea eta nire etxean txenditzea. Niretzat euskara biziki importantea da, hemen iparraldean, Isiberutik heldu naiz, ikasi dut ikastolan, txipidanik, nire gurasoak ez dira euskaradunak aldiz. Eta euskara biziki importantea da, hemen behintzat garatza importantea da, jakinda hemen ez, eguneko aski txikia dela ez euskaradunetan, eta korrika biziki importantea da hori edatzeko sinpleki. Zaila, ni Angelun bizi naiz eta kostaldean oraindik barnekaldean baino zailago. Ekitaldiak antolatzen ditugu euskara gehiago mintzatzeko, baina egia da eguneroko bizian ez dugu asko erabiltzen. Gaur egun egoera txarrian, bai. Gero eta jende gutiago hitz egiten du eskoraz, gero eta jende gutiago daki eskora. Beharrik badirela ikastolak eta gau eskolak, eskora pixkat, eskolaren egina pixkat altxatzeko.
Baina hor beharko da indar handi bat egin eta segitu indar egiten, bestela hemendik zenbait urtera eskola galdua dugu iparraldean. Hor kasuen behar da. Hori seriozki behar da eta eskola ez badugu galdu nahi sekolako indarra behar da. Sehaska ikastoletan eta aeka gau eskoletan, hori ez da dudaik. Eta hortik etorriko da eta hor behar da indar egin. Korrikaenetako da biziki mementu unkigarria, zeren eta nik hemen ikusten dut, ni ez diz hemengoa, ez diz erriuntan bizi, baina hemen ikusten ditut eskualde guzietatik heldu diren jende batzu eta usaian ere guti gauza eskualdunetan eta ikusten direnak ere hemen ikusten dira, beraz biziki errikoia da, besta errikoia da eta unkigarria da, hala. Uros eta pozik eta besta egiteko gogoa eta nire aurrekin eta denekin partekatzeko momentu bat. Hori txikitadik egiten dugu ez, ikastolarekin txikitan ez, lantzen ginuen eta emozioarekin eta postasunarekin bizitzen dugu bai. Korrika nik lanian. Baina ilusioa ezin bat ingozu lanian arituta gara. Bai, ilusioa noski. Hor gaur ikusi dutan korrika hori hemen Donibane Garazin animaleko jendea izan da. Eta sekolako jendea eta sekolako gazteria eta horrek emaiten du kuraia, ematen du itxaropena, etorkizunari buruz, bai. Ez dugu oraino galdua eta hola segitzen badugu irabaziko dugu.